Ongi etorri, ulertuko genuke gaurko saioari arnasari eutsita heltzen badiozue. Lehenengo aldiz esan zieten hemen bizi neukela, aldet esan, igual sentitu nula alibioa da dana. Jakitez ja, zerbait baneukela eta baneukela zehoze bera aurka burrukatzeko. Arnasari eustea, gure biologiaren aurka doan zerbait. Zer bestelakorik esan genezake aurrengan zabaltzen den minbiziez. Tracy died soon after a long-fought civil war. Eta pelukari gabe ez zaituzte ikusten, kalean. Ez, inok, neure benetako lagune bakarrik. I guess he's better off than he was before. Claro, nik esan zeten medikuri. Ni bidot esatie zeitzi pasadatxon hori nira labiri. Da esan duzten guzu esati eta bai, bizirita buelakon. I used to cry for Tracy cause it was my... Aurren biologiaren aurka ez ezik, badirudi badoazela, bizitzari eskatu nahi dizkiogun segurtasun nimino guztien kontra. Hain da danontzat albiste suntsitzailea, ume bat minbiziak jota dagoela entzuten dugun bakoitzean, I used to cry for Tracy cause I want to see him again. But sometimes life ain't always the way. Bera badaki gaixori dagoela, baina ez daki sedakan. Sometimes it snows in April. Sometimes I feel so bad, so bad. Sometimes I wish that life was never ending. And all good things they say never last. heldu diezaiogun baina arnasari baino itxaropenari. Springtime was always my favorite time of year. 175-80 sendatu egiten da. Gaur aurren minbizia. Lovers holding hands in the rain. Venga ba, maite zaitugu pila bat! Now springtime only reminds me of Tracy's tears. Les ves que cuando están mal te los exteriorizan, están mal con naturalidad, pero cuando recuperan una mínima de su energía, de su vitalidad, lo exteriorizan también y eso se contagia. He used to say so strong, oh, unafraid to die, unafraid of the death that left me hypnotized. You know, staring at his picture, I realized. Zure pozak eta zure tristuak partekatzen dituzunean goxoagoa diralako beti, eramangarriagoak, emozionalki hobeto sentiarazten zaitu. Bai aurra, bai familia eta inguru guztia. No one could cry the way my Tracy cried. Sometimes it snows in April. Sometimes I feel so bad. Sometimes I wish that life was never ending. But all good things they say never last. And love isn't love until it's past. Uno elige la oncología infantil porque te parece que es una medicina integral.
con todas las terapias, con todas las medidas de soporte que hay, hemos conseguido y seguiremos consiguiendo el tener tasas de curación muy altas en una enfermedad que inicialmente es potencialmente mortal. Nik ditzioten bezala karramarroa barrun dau, baino hilda. Venga, Igor, eta unai paseko beto eta raso. Falta zaite ematea alta definitiboa, baino bai, hoi hilda hau eta hilda jarraituko hau. Unai, pasek behi dau pasein bar dezunen, eta pase arraso hain. Hoi partiu baten iten bazu, seguruna galdingo aloia bestek. Ez, defensora balin bau gainen bai. Ni dauzketen bitatuajek daude erlazionauta minbizikin. Bat dauket bizkarrez urren, dala karramarro bat, eta hola apuñalauta apuñal batekin bezala. Nei minbizikin hasi nintzenen eta guztie minbizire ditu diau karramarroa. Ordun, ez duten ez lortu nei karramarroi kentzea, baino bai hiltzea, dauket karramarroa, minbizi eukin untokin, puñal batekin atrabesauta. Eta beste da, nik ospitalean inun lagun bat, izan dela, beagatik nahola gaur egunde bai hemen, izan da nire apoio bena, eta batea eta ginela, baino gero beha berriro eukizun da ezun lortu atatzea. Menperatu zuen, baino gero birikata zabaldu zitzaion da eta ezun lortu atatzea. Aitor. Bai, ospitalen ezagutu nun, baino izan da nei gehien lagundu iten pertsona. Bai, beagatik eta bai beste batzugatik bizi barra hau, eta aurra eta barrokau. Album bat inun, eta albuman kontatzen dut, ospitalen dana ez dela txarra daudela, bai, momentu batzuk, bastante politxek diela, eta onak diela. Orduan, albumen hori dau, eta auket album bat nik etxen, eta beste bat da ospitalen. Ospitalen gurasok eta aurrak albumoi ikuste dute, eta batzutan albumoi ikusita gero ezagutu nahi diate. Ospitalen aspanoiko langileekin apostu asko egin ditut, futbolekok, eta azkenen apostu gehienak galdu egin ditut, da jun barri izan naiz ospitalea mozorrauta trajez, neskataz, realeko animadorataz, ni atletikekoa, pasatzena. Naiz eta legorretakoa izan, eta hemen kritika asko jaso, atletikekoa naiz eta atletikekoa segituko izaten. Azkenen da, bertan jendek bai parreiteko ikuste izu da esateko bida xelebre hau. Ze tontakerik edan iten. Horko langilek, ni honintzen solairun, eukitzen zu behekin harreman bat oso gertukoa, familiarra balimazio bezala. Ezin un ezer gehiago eskau. Familia handi bat da hoi, eta hor eukin ditun langile guztikin oso harreman hona eukin nun. Eta oain juten naizenen de bai, hor balin badaude, behekin aletitzein lasai eta oso ondo. Es 10 y 20. Creo que 10. Creo que es a las 10. ¿Qué pasa aquí? Egunon. Egunon. Zena ego zara txinitzazu? Ondo. Ondo nungo mini? Ez. Jan? Ondo? Bueno. Bai zan dut. Nitsi, ez ebes. Noringo txakazu amari edo? Neuri. Bueno, ikustago betiko lehen. Gauzela. Bueno, gaur bakizu azkenengo gune dela tratamentuena, gaur amaitzen dugu. Eta, bueno, analitika ja dau apurbekuk espero genuen moduen, amire kortxiko txuen. Bueno, jasi dire betiko moduen defentsak eta bajatzen, odola globulo gorri zebe bajatzen, plaketak bai, baina momentuz gaur ez dozu bier transfusin hori. Orduen, ingo gune da, barikoen ziteu, ikusteko bier basun transfusin horik Seguramente. barikoen. Badaz bada reserva eta itxigu, analitika urgentin gugu ikusteko bier basun sozer edo ez.
Orduen, barikuen gaur hasiko gara antibiotikoekaz, profilaktikoekin, baina gex hasiko gara barikuen. Bale? Holan egun mutxu batzuk eko zuzen kantzua, gaur kimedoko gunez ezin dugu jarri. Itxaso, zer modu zaude? Orain ja ondo. 2 aste edo lan txarrak, da gero ja, rekuperaitzen nahi gitxike. Eta nolakoak dira bolada txarroiek? Oso txarrak. Janbarik, oso kantxata, gogo barik eze bezaitzeko, eta holan. Eta buruari buelta asko ematen zaizkio? Azikeretan bai, ja gero akostumbre eta nik ez. Esan digute, Bart, haueko 11 arte egon zinela. Orain bolada egun batean zaude. Bai, orain ja bai. Daia lagunek azurteten nahi kalera, eurek laguntzen dozti betileko guztizetara eruten doztie, lagun honatakotez. Kuidartu, bainatzetik. Eso, Listo, ederto. Eskolara ezin nahi zuen, ezin zot oinez egin bestielez. Euli ez dakot bestielez. Asko argaldu nahi, da gauz asko kanbiz ediez. Eta guzti horretan pentsatzean, zer sentitzen duzu? Tristezize. Baina etorkizunari begiratzen duzunean? Pozik. Ja, dana izango da lehengulez. Ja, pozik. ¿Qué? Bost. Zer. ¿Qué soy, amarillo? Sí. Sí, bai, ama. Ez. Vale, listo. Horia. Venga. Bost. Afizioen artean, kirola. Kirolak garrantzia handia zuen zuretzako. Bai, remuek. 2 urte intzotez, da segidingo zan duten, bai, hau pasaz dere zitzin dut, bai, gero ez da bere apunteko nahi, seguramente. Zazpi. ¿Está pitando? Izan dago itxaron. Sí. No se detecta fluido. Es para que estés un ratito más. Eta zer da arraunetik gehien gustatzen zaizuna? Irabaztie. Pensado todo. Egun baten, raftingen, da nik notatzetan duten, ez dakotela ekilibriorik. Eta pentsatzen duten, ba, igual kantzata nago edo lan. Da hurrengo gunien, junaien eskolara, da ikuste zauten doble. En plan, arbela eta holan ikuste zauten doble. Da orduen arratsaldien, partikularra eta gero, amare izan zaten, da erun zauztien, Gernikeko ospitzalera, da han detektazo handoztien da gero ja kruzesera. Zuei medikuek berehala esan zizueten tumore hitza Bai, guri enbizia. esan dozkuien, Gerniken esan dozkuien tumor batekola. Da gero ja han kruzesen, esan dozkuie dekola meduloblastoma bat, de alto riesgo, hemen zerbeluen okizauen. Da orduan etzen izentzola nervio optiko, hauri etzen izentzola oprimidu, eta horregaitzek hasi izan naela doble ikusten. Gero intzoien prueba batzuk, medulenak eta gauzek, danak urte zauen negatibo. Orduen esan dozkuien, subertiedeko gune dela, dauela total ondo lokalizeta, aldala opera, eta erresulta bonak emotetxo zela. Diagnostikoa eman zizutenean, nola izan zen? Egun hura gogoratzen duzu? Bai, oso gogorra. Lela guzan dozten dakotela, en plan, bulto bat buruen, da opera izan dela. Da nik esaten, bale. Da gero, opera eta gero, esan doztien dakotela tumorie, eta dala tumor de alto riesgo, da meduloblastoma dako izena, da
nik hasieratan esaten, bale. Bai, gero esan duztin tratamiento hartu bidotela, kimio eta radio, eta hor, se me cayó el mundo. Hor momentuen jakintzauen, berak esaten izan dagoelez, orduan nik ama kantzerra dakot. Hori berbie, orduan esan zauen berak, eta esan zagun bai. Da horrein zan, beran negarra, beran aldarrez, beran gauzek, bai ordu erdigarrenien ezin ez dutuko da, bai nira iztiri esan zuen berak bizperan ekarteko hamburguesa bat bermiotik, da ordu erdigarrenien hamburgues izkatu zauen. Da, han esan duzkun, niri ez honek ez ezebez, ez tozkenduko gogu ema. Da holan ere segidu dugu. Berari, etxoken du goguek ez epez. Osea, egonda txarrau, egonda holan, egonda... Bai, berak, esaten izen doz. Bueno, gaur txartu nau, bizarro beto egongo nahi. Total gogorra, osea... Total gitxikeja da, beti esaten izen txagu, mindako zu opera da ninda, apurtxu bet. Bai, hori apurtxu ez, zer da, edo... Gauzo hartun zeu, zer edo ez aguanta, edo ez apurtxu bet. Han dau como psikologa bat, eta nik arega zintzauten behar bat, arega soltauten dana. Eta zer soltatu zenuen? Berak etxe zauzte zen galderak, por ejemplo, eta zuri zerek itzetzu mingizau da nik zanoten, neure gurasoko lan egotie. Zure gurasoak ikusten dituzulako triste? Bai. Hori da prozesu honetan gogorrenetarikoa, gauzarik gogorrenetarikoa? Bai. Eta Ulie. Ulie eta nire familiz etxartu egotie. Hamburguesa eskatu eta esan zizunean bizitzeko gogoak ez izkiotela kenduko, nola reakzionatu zenuen? Nik esan duten, esan zaten nire iztiri. Hau, ni ez da konturatu zer esan zoien. Ez da konstientie zer dekon. Esan duzten nire izti zeitzik, porque ez topaten normal. Da gero, egunen garrenien, ni komentatzaten bertako psikologiri leireri hau pasatzen daz leire, eta ni pentsatzen dut, bera ez dela konstientie, ezauen berak berba, umigaz, da gero esan duzten neuri, totalmente da konstientie. Lo que pasa que bera da gogorra, bera dino ez dala atxeratuko, eta aurrera zunbidauela, eta aurrera zunbidauela. Bai, nik hor momentuen, ni butakan ezin altza, da bera hamburguesa bazaten, esan duten hau imi ez da konstientiz, ez da totxon ganera, bai esan dana. Eta nola animatzen duzu elkarren artean? Nola animatzen zarete? Nola babesten zarete elkarren artean? Ni nahi como... nik ez negar igual, ordu erdi da gero ja pasaitzen daz, bai, nik, por ejemplo, nire amagaz eta, ez da hitz, ez que, bera da, como, ari nintzen dagoela negar, da, azten da ez da paraten, da, nire ikuste dozten inpozik, bera posik imitzen da. Saioten zara orduan posik egoten, beraiengatik, gurasoengatik. Bai. Nako bitzateko, eta zen joan izabez. Gogoratzen duzu, gurasoek edo eta nebak esan zizuten zerbait, animo mezuren bat, ahaztuko ez duzuna? Neure zorizuta eta nintzabaztin en plan, como trofeo bat, bai, nintzabaztin regala, como medalla bat, eta, berba batzukaz, da niretzak horrek esan nahi handizedako. Sekule, inoiz ez da espasa txartu amaitzu bidenik. Hori ez. Hori ez, beti okin zot, pasa ingu txartu pasaku, gogorra esango da, bai, beti okin zot hori gauzie ondo amaitzu bideoena. Anetxu kurtsoa hasi zanean, gaizotzen zan nahiko erraz, beti sukarrarekin, oso nekatuta, eta gu egia esan da harrituta geunden.
Zean etxo oso neskatu alaia da. Umeekin eta Spanobasek deitu zigula, pasadia ia bi hamarkada. Hasieran, gure ezjakintasunetik hurbildu ginen mundu honetara. Eta ospitale batea joaten ginean, egia da, inpresio bat ematen dizula, hasierako aldia batean ikusten duzu haur bat, ikusten dituzu hodiak, ikusten dituzu makinak, ikusten duzu gorputz bat, pixka bat. Zuetzarete politenak, ilargia baino politagoak, txikitan titia eman nizuen eta begira zer derrazarete noain. Beno, haupa zueke, segi horrela, haupa Euskal Herria, aio! Aio, agur! Umetxuak asko tristetu ziren. Azkenean gure laguntxoa... Normala da triste jartxea, gaixotzen zarenean, gaizki pasatzen duzu. Bueno, ni Aider naiz, han leizearen andereñoa. Eta, goiz baten ikastolarako bidean, ohitura den moduan, telefonotik ikastolako korreoa begiratu nuen, eta orduan konturatu nintzen, Ainararen e-mail bat nuela, goizeko 3:00 bidalitakoa. Eta bertan esaten zidan, bizitzak kolpe latzak ematen dizkigula, eta netxo gaixorik zegoela, minbizia zuela. Hitza izan zen indizes onkologikos daka, eta hori entzutean, han zegoen kamilan etzanda, nik horra, ez dakit nola oratu nintzen, zila bat ipini zidaten atzetik zeia jauzi nintzena, izer ditan, hane horra ama, zer gertatzen da, nik ez ebez, eta hortikan jun behar ginala gurutzetara. ¿Recuerdas cuáles fueron tus palabras a Ainara cuando os dieron el diagnóstico? ¿Qué le dijiste? Que lo vamos a ganar. ¿Qué ha pasado? Es que le dije eso. Y lo estáis ganando. Aitzu, hementxe bertan bizi da. Zapia buruan, espata eskuan, pirata bihurriak aurrera! Aurrera! Pirata bizitza hoberena da. Pirata bizitza hoberena da. Ai, hemen! Denborarekin joaten zara ikasten. Ez nuke esango ohitzen, baina bai ikasten eta egiten horretara. Eta pentsatzea begi horien atzetik, eta begi horietan badagoela dizdira bat eta ilusio bat eta herribarre bat dagoela, ahaztu itezea hilerik duen edo ez duen, odiak dauden, ez dauden. Behiatzen duzu, hor dagoen pertsona, hor dagoen ilusioa, hor dagoen borroka, eta orduan naturaltasun batekin sartzen zea gela batetara. Horia eta berdea menai. Bai, bagoa zanerekana. Kaixo! Kaixo! Sartu agara! Kaixo! Non zaudete? Non zaudete? Kaixo, Adi! Kaixo, Xavier! Aitatxo, Xavier! Amatxo, Ainara! Kaixo, porrot! Muxu bat, Aitatxo! Muxu bat, Amatxo! Eta gure Anetxu! Eta Andereño igual Anetxu! Lotzatuta! Andereño igual? Anetxu! Nire
lotxatzen naiz, Bai. Maitia! Bai, izi, guapa, ze ondo! Etorri gara bisitan. Bai. Bueno, sentitzen duzu poza, sentitzen duzu ardura, sentitzen duzu urduritasuna, ez dakizulako ziur zer topatuko duzun, ze nola sentituko dan, ze bildurra izango dun. Ni egia esan, bala 85-koa naiz. Ipuinetan oso txikia, baina zuzenean oso ondila. Etorri naiz ni, ze Pirritxe gaur, titia eman behar zien puputa loreri. Baina gaur nik aldatu behar nien pardela eta garbitu kakapastela, eman die kremite ipurdian eta marrubizko musu bat, eta marimotoz badakizu non dagoen. Artxanda mendira joan da, lagun txakurra pasiatzera. Aiba! Esan didate, porrotx, Pirritxen eta marimototzen partetik ere musu gozoenak ane gure pirata bihurriaren txat. Gure ane pirata Eta bihurriaren txat. Aitatxo Pistatxo Xavier, eta amatxo Ainara. Kaixo! Eta orduan, pentsatu dugu ekartzea opari bat zuentzat. Ez, Al principio de todo, ¿cuál era tu mayor preocupación? que no sufriera. Sabíamos que el tratamiento iba a ser duro, ¿no? Entonces, te pones a pensar que, joder, una criatura tan pequeña, ¿no? Que entonces dices, bueno, pues te haces fuerte, pasas mal unos días, ¿no? Y al final coges fuerzas y el ser humano, espíritu de supervivencia, y dices, pa'lante. Y bueno, y te miras en el espejo, ¿no? Empiezas a buscar información y dices, oye, esto una mala gripe. O sea, la medicina ha avanzado mucho y es un camino duro que va a tener muchas curvas, va a tener piedras, pero se pasa. Y luego una cosa, ¿no? Que en función de cómo uno se lo tome, el camino se hace más llevadero o no. Entonces ese era un poco el mensaje, ¿no? Sea un día. Opai! Sí, izango da, zabalduko dugu? Venga, ba. A ver. Zutiretu. Ai, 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 ai. A la postera. Bekatxe poleta. Anetxu. Maite zaitugu, Anetxu. Maite zaitugu, ane. Txalo! Ba, orain zabalduko dut, gure oparia. Bale, ba, venga. Eta hemen dago, begira. Bekatxe poleta. Haze tropeta. Astu egin aldut etxean. Ezaten dit Pirritxek, porrotx, zertarako daukazu burua, eta nik esaten diot, bibotea paseatzeko. Baina lasaian, Zegu, magikoa gara. Bai, bat, bi, eta hiru. Eta hori zabalduko dugu, eta zer dagoen. Bekatxe poleta, Pirritx etorri zara. Zer Pirritx, nola tan hemen? Eta naturaltasunez lantzea beharrezkoa da, zergatik. Partekatzen dituzunean, zure pozak eta zure tristuak goxoagoa diralako beti, eramangarriagoak, emozionalki, hobeto sentiarazten zaitu. Bai aurra, bai familia eta inguru guztia. Pumba, pumba, pum, pusika gora doa. Pumba, pumba, pum, kolpeka, kolpeka. Que sean niños seguramente lo harán todo mucho más difícil, por eso que decías que los ves más indefensos. Pero en muchos casos también, el que sea un niño el que está padeciendo ese cáncer, igual ayuda a su inocencia a enfrentar el día a día. Total, esa es una contradicción, ¿no? Pero es así. El que sea un niño o una niña, les ves que cuando están mal
te lo exteriorizan, están mal, con naturalidad, o sea, no fingen, están mal, pero cuando recuperan una mínima de su energía, de su vitalidad, lo exteriorizan también, y eso se contagia. Badakiz beste abesti bate badakidala. Bai? Euritantarena. Ni euritanta banitz egingo nuke zure sudurrean txirriz. Lurrera erortzean salto, ta hodeietara joango nintzateke berri. Bizitzarekiko begirada berri bat, nik uste dut gozatzarena, duzuna, momentua, ingurua, lagunak, familia, bizitza bera. Hori ikasi dugu guk haien gandik. Aitu! Hala! Zeintzu dauz? Nortxo dira hauek? Ikastolako lagunak! Ikastolako Hemen gaude dana! lagunak, azeituna, babaruna, kurriapiko, krokreta, chorizo, pamplona... Ui! Hala, apatxin? Umei azaldu genian anetxo gaixorik zegoela, oso gaixorik zegoela. Baina anetxu neskato indartsua dela eta sendatuko zela. Eta horretarako gure laguntza ezinbestekoa zela. Hemen jarriko naiz. Aber erakutsi ondo argazki hori? Anetxo da? Ez da etorri. Ospitalean dago, Gurutxetako ospitalean dago. Barakaldon dago, hori da. Eta galdetzen zizuten, eta zer du, sukarra dauka? Ba bai, sukarra dauka. Eta mina du tripan? Ba bai, mina dauka tripan ere bai. Eurontzako anekdeko denetarik. Ez tarriko mina buruko, mina sukarra, tripa. Dana deko. Gogoratzen duzu esaran azaldu nizuen, medikuak atarako dio odol pizkatxo bat, egoi, eta begiratuko du, ostiralean doa etxera, hori da. Eta begiratu zion, ai, ze ondo zaude, ze osasuntxu, indartxu zaude. Orduan, jarraituko dugu botika hartzen, eta horregatik dago ospitalean. Baina ostiralean, etxera doa. Egongo dalako oso ondo, eta listo. Galdetuko diogu. Nahi duzue galdetu? Galdetuko diogu? Baina aire erresketar da un montón. Bai, luzea da gero, bai, luzea da. Prozesu luzea da, bai. Oso zaila da azaltzea zer da minbizia. Baina, bueno, ahal izan gendun moduan azaldu genien, ba hori, gaixotasun potoloa zuela. Eta, bueno, ba, lan handia geneukala hementik aurrera anetxori lagunduteko. Eta horretan gabiz, anetxori indarrak bidaltzen. Egunon, Ane! Zelan zabiz? Ikastolatik indar pila. Zuretzako eta jarraitu. Zure zain gaude, venga ba, maite zaitugu pila! Apale, venga ba! Bai! Gero arte anetxu! Begi zikusteko zudur bat lezeiteko handitzen, ari naiz handitzen txikia izanik asko maite zaitu. Aneren inguruan hitz egiten dugunean ikusten dituzu ama eta aita batzuen aurpegia, begiek, malkoz beteta. Inoso, hau gogorra da gero, baina hau oneri aurre egingo diogu eta hemendik ikasketa handi bat aterako dugu dani. Ari naiz handitzen txikia izan
iraia etorten danean eta Anetxo ikastolako atetik sartzen danean, momentu hori itzela izango da. Eta gu, haren ondoan egotea eta berarekin momentu hori gozatzea. Hori itzela izango da, hori izango da jai handia. Hori ospatuko dugu, bueno, egongo gara ospatzen, egun baten bai eta hurrengoan be bai. Txikia izanik asko maite zaitu. Begi zudur bat. Jose Mari da maitasuna. Orokorrean, bai, dana bera da modukoa, bai. Kolorea, bizia, biziposa. Bera bai dala, biziposa. Bihotz bat Handitzen, ari naiz handitzen Handitzen Ari naiz handitzen Bibeki zu ikusteko Zudur bat bezeiteko Anetxo, maite zaitugu pila bat. Eta irailean hemen izan nahi zaitugu gurekin. Zurekin jolastu nahi dugu, kantatu nahi dugu, dantzatu nahi dugu. Maite zaitugu, pila bat. Zu zara munduko neskatorik indartsuena, zure ondoan gaude, eta zuk eutsi eta gogor maite zaitugu, Ane. Biba zu, pirata, Ane pirata. Bihotza, bi seme-alaba dituzu. Bai. Josu eta Itxaso. Josu eta Itxaso, bai. Zenbat urte dituzte? Bai, Josuke 18 eta Itxasok 15. Eta nolakoak dira? Total desbardinek. Total. Josu da sentimental haue, bigun haue, danetarako, Da Itxaso da gogorra, txikitsutarik esan da desbardine. Beti gogorra haue, independienti haue, Josu dependienti haue da. Total diz desbardinek. Gora hau? Ezin dut gora hau. Joder. Ez flipe. Hiru. Hablan. Sí, hombre, no aguanto ni 5. 4. 2. Horaitxe mazun, egun bai. Itxasok esan digu, berarekin ez duzuela gaixotasunari buruz hitz egiten. Ez. Eta zuen artean? Bai, gupai. Bueno, neutan nire gizona zen nire semik ez da gure entzun bez. Bai, itzen du, klaro baietz. Da, bueno, Itxasok bakarriko ekintza un momento bat egondana txarto. Da, esan da lehenengoko kimioen, emontzoien kimioe, eta marregungarrenie sepsis beztokin zauen. Da, sepsis grabe bat. Egozan 3 egun uzin, bai 24 ordu entreamen, dan. Ez dugun jakin, depende beran gorputze zelan ehitzen izen dauen erraziona, alan. 3, 4, 5. Igiri haue. 6, 7. Senarrarekin hitz egin duzu inoz, Itxasoren heriotzari buruz? Ez. Inoaz ez. Que ba, ez, ze nire, ez. Ez da momenturik txarren. Ez da nire planetan, bai egon da, txarto pasako gule, da esan baleki doztie, beste 6 hilabete falta zuie, beste 6 hilabete, bai, besterik ez.
Ke? Gaixotasunaren inguruan ez duzuela hitz egiten hori esan diazu. Ez. Hori ospitalean eta etxean? Nigaz ez. Igual lauren artean bai, nigaz ez da bitzen behar ba. Zuk ez duzulako nahi edo beraiek ez Nik dutelako ez dut gure. Bai, eurepez. Zergatik? Ze nire gurasuk txartu emitzen diz da nik ezatez gure ikusi holan. Gaixotasunak ze eragin izan du zure erlazioan gurasoekin eta nebarekin? Nire bigaz asko kanbize da. Ba, lehen igual asko diskutiten zandun, bai orain intuten dozten nik negarrez, beti etorten da orain ezer pasaten da, txu, no seke, da holan, bai nire aurren nintzen daunak negar bakarrik da nire ama. Nire haitxe badaue gelan, animeten dozt, da gero etorten da igual saloire, da entzun itxetxago negarrez, bai nire aurren ez da huitzen inoiz benz negar. Te estás preparando para bailar. Venga, Laura, mayonesa. Venga. Mayonesa. Ahí está. Hablan. Te estás preparando. Bailanos, ¿cómo nos vas a bailar? No. Josu zure anaia aipatu duzu. Bai. Nolakoa da bera? Oso sentimentala. Da, bentsaleik edala gogorra, bai ez. Oso sentimentala da. Eta, bueno. Oso kariño zue. Ez dau demostraten bai bada. Da, beti lagunduten doztal dauen nien. Da, ataten dozte barrie aldauelez. Eta zerekin, ateratzen dizu irriparrea? Ba, bazileten. Porque da como lehen gulez, o sea, da nada normala, porque berak itzozten basile, bada como en plan, lehen beha itzozten, ez da kanbiz ezebez, danaz egiten dabe igual. Eta hori. Oi! Te fastidias. No es eso, Seixen. Desarritxe egon. Esan dau saltueko lan itxi ondo datorrela. Ake bai? Bai. Toma! Gaur kamaren aurrean jarri nahi duzu. Bai. Eta bizitzen ari zarena kontatu nahi diguzu. Bai. Eta batez ere zuk nahi duzu egin. Bai. Gurasoengatik izango balitz, Ez. ez zinateke hemen izango. Ez. Zergatik nahi duzu kontatu zure esperientzia? Beste ume bat zuri lagunduteko. Zakitzeko zelan erten dan, bin bizize. Eta ze gomendio emango zenieke? Beti egotipozik, inoiz ez etxitzie, da aurrera urtengo dagoela danak. Da intxarragaz, dana superaten dala. Momenturen batean zuk pentsatu duzu amore ematea? Ez. Inoiz bez. Nik esaten dut, erundot bat, dekartot beste bat. Bai. Ze itxaso deskubritu duzu? Gogor bat, txapeldun bat. Andratxu bete. Zer elur? Elur! Txo! Aita! Kantxata zauzela! Hablan. No nauzaba, kantxata zauz. Sí, kantxata zauz. En general, el cáncer infantil de forma global, a día de hoy en nuestro entorno, en Euskadi, la tasa de curación está por encima del 80% para siempre. Es cierto que ese 20% son pacientes que no han superado muchas veces o complicaciones del tratamiento o
recaídas. Sí que hay de ese 80% niños que recaen, pero que se pueden rescatar. Itxasorekin izan duzuen froga hau, erabat gainditutzat ematen duzu? Bai. Bai. Eta orain, zer dator? Hombre, ni pentsatu dut orain tokaten da eskule apurtzu betona, ja. Ba, bera ikusti hobetuten, oinez, niri asko kostako dazt, bai, bueno. Beren bizize hasi bide itzen ozta beren lagunek, beren gauzek. Zer kostatuko zaizu? Niri soltatie. Zergatik? Baikara asko. Ez daitz. Niko dotokin neuaz. Bai, hola nahi zindotokin. Berak, egazin bideu. Uste duzu gaixotasunaren ostean, inoiz baino gehiago babestu nahi duzula? Bai. A día de hoy hay una iniciativa muy interesante a nivel europeo, que es el calendario del superviviente, en el cual se dibuja todo el tratamiento que ha llevado el paciente y cuando ya se le da de alta, tenga muy claro cuáles son sobre los tratamientos que ha tenido, pues complicaciones a largo plazo que puedan tener. Orain ja kimioa pasata daukazu. Bai. Eta zer gelditzen zaizu? Rebizinuek eta resonantziz eta hori jakitzeko dana dakotela ondo, eta gero ja errekupera eta jazta. Eta nola espero duzu errekuperazio prozesua? Ondo, harine. Osta ibiltzie, neu bakarrik zutie lagunin lengulez, kalera zutie, udien ondartzara zutie, dana normalitatera itzultzie. De hecho, hace muy poco me mandaron desde donde trabajaba yo pues, la foto de un superviviente de cáncer infantil que tuvo varias complicaciones, además lo recuerdo pues, rotando en las prácticas de medicina, ya en quinto de medicina, es un futuro médico y como eso pues mucho más. Hay grandes supervivientes del cáncer infantil que hacen una vida normal por completo. Baina egaz egiten badu, seinale ona izango da. Hombre, onena. Bai, da inen bideu. Bai, bueno, niri kostengo dazta. Engo nahi, por supuesto. Aburte guztizen nahi moduen, bai, kostako dazta. Onerako edo txarrerako minbizian aditua egin zara. Bai, lehenengo gutan esan doztien da egize da. Akostumbreko zara beragaz bizitzen da, nik esaten izentzati, zelan akostumbreko nahi holan bizitzen. Da egize da. Etxien zauz, bai ikustezu bera makalita bai egize da einetxe zarana. Da, zu ez ospitzelera da beste famili bat elez. Enfermera danak ezetutezuz, nik esaten izatzai, aquí venimos al hotel 3 días. Da bai, akostumbritze zara bizitzen. Igual, ezango zu bazelan akostumbreko zara, bai. Zein izan da, prozesu guzti honetan zure sustengurik handiena zein izan da? Neure lagunek eta familize. Bai, lagunetatik, especialmente, lau. Ander, Aritz, Maria eta Daianara, da Ibai Gabantxo bebai, hori neure familiku da. Minbizia pasaduen lehen guzua. Bai.
nire gehien lagundu hostienak horrek. Da ez tozti faie inoiz bez, da bete dauz hor nigaz, da beti irribarria ataten hostie, eitzen da bide danan ondo egoteko, eta eskertu itxutzatie. Eta etorkizunean pentsatzean, nola ikusten duzu zure burua, hemendik 10 urtera? Ba, ez da epa. Nire guztako zelan dazten famili bet sortutie, umiekokin. Eta 15 urterekin pasatzen nuen tumoreaz pentsatzean, zer sentitzea? Histori txar bat, errekordo txar bat. Baina, bueno, superata dagoela. Ba, eskerrik asko, zure superazio historio hori kontatzeagatik.